Otsaila da. Egun luzea joan da eta oin bai. Txirrindularitza denboraldi hasikoa. Honen martxoan dator, Paris-Niza, Baskalostean, eta Tirreno Adriatiko, arratsaldean. Uztailean gaueko txanda eskatzen dut lanean, Frantziako turra ikusteko. Eta Pirinotako astean, agun pare bat jai. Ikurriña, txakolinkaja eta turmaletea. Benetan onena pantan izan. Beira, eske, doping. Nork ez du hartu ezen? Eta beira reala, bigarren gehatu zen urte hartan. A ber. Euskaldun batek irabazten duela? Fenomeno. Baina tropelan daukasun batek irabazten duenean sentitzen dezuna, hoi ezin da ezerrekin konparatu. Nei txirrindularitza guztia gustatzen zait. Nira, igande honetan alegira noa. Alebinen karrera dago eta karretxera mostera. Nire ibiltzen naiz ez pentsa, Tropeltxoa dakago lengusua eta bere launekin, eta hortxe ibiltzea, astebururo, hala, Usabiega gurekin behin etorri izan, Txialdian, turreko etapak egiten dituen, online. Rodilloekin. Gainera urten, inoiz baino beto nago, Aitatasun baimenaren kontuarekin eta, entrenatzeko denbora pila dakat. Quebrantahuesos egin idet marka polit batekin, alabari eskaintzeko. Hau dena, zuretzat da, maitia.